Bueno, hile saio personaletatik, bi apartatu behar baitu. Finaleko azkeneko bilanago. Nik ere igual finaleko azken biak. Ai, ni aurdun utzi eta kabroiak alde gintzun porain. Agertzea horren lasai, eskertzen dizut nola nahi. Nik ama behar dudalakota, nere aurrak ere bai. Nik ama behar dudalakota, nere aurrak ere bai. Horixe daba problema, ta iristean orenan, nola emango diet bieri nahi dudan ordena. Ene alabalena, iaiz itxepel alena, etzaidazu esan gainera dela iturria garena. Etzaidazu esan gainera dela iturria garena. Pero, luze egitetik aparte eta zea, zue zinaten kartzelan, ez bu. Nola izan zen, jute erena. Nik zortziko txikia eta puntuan erantzuna pasa zianean, buruan nekan kartzela jo nahi nula. Piskate alden duin nahi nun handik, berriz nire buruak inlasaio behoteko. Bueno, egia esan iban ekan sensazio bat, haize kontrari nintzela oso, asiratik, enintzela behar ba, suerte gehiegi eukitzen ari gaiekin, bueno, banekin nire ustez hor nengoela, gero ematen du ez nengoela, baina bueno, nire ustez hor nengon. Piskat, kartzelara, a ber, ez, kartzelatik ongi ateratzen garen, ez, bueno, banekin momentu importante bazala, eta finalaren gakoa hor zegoela ere aurre ikusten duen, ba, bai. Eta hori, azkenian, bila bakarri galtetu zinatena. Elkarri zer zartzen gara. Zamarri duzuna, ni uste dut, ni berari baino gehi esan zidala berak neri zen, eta nik zizera esan honen, nik ikusten nuen sustrai regular zijoala, eta nik sensazio alderantzizkoa nuen, nik oso gora bera baten sensazioa nuen. Kantatzen hasi ginean, doinu bertan areatzen, eta bizkat tensioa sortzen, ez? Zeka hori da arriskua, ordu terdi pasatzen zuk hartzelan, ja aztu da. Ni ja aztu inintzen momentu bat ema. Bertsulari xapelketako xapelduna dugu, 568 pundurekin, amets azaio. Egia esan, iruditu zitzaidan, ik sorpresa sartu guela. Sorpresa ez duen hartu da arrazoi bategatik sustraik esan zialako, baina nik sustraik esan nion berdina behar nahi esan ziala nik sustraik. Bueno, ni ez nintzela banekin. Eta gero, deskartez, ametsi izango zala aurre ikusten duen. Nik banekin ametsi irabazteko, edo txapelo bat jantzteko behintzat bersotan egun hartan inuna baino gehiago inbardetela, edo inbarko dudala. Eta, bueno, segun hortan, ba ez duen saio gure jenete bat bai ondo bukatu nuen, baina, bueno, pues, hori, kartzela artea izen kontra eta hola, ba, txapela gira baztia zaila da. Bueno, txapela den artia, baina, puntuazioa entzun nuen, hain, ez da posible. Hainbesteko diferentzia. Bueno, niko kasu hortan nik esan hori zen, nik puntuazioa ez nuen entzun, eta gero informatu behar izan nuen jakiteko. Ni puntuazioa benetan zein zen jakin nuen, nik hor harridura personal bat hartu nuen. Batez ere jakinda mainontzin poto inula, ze hori nik enekin. Nik pentsatu izan manu mainontzin poto inula, seguro asko sustrai geixo azpimarratuko nion, txapet nuen aurra. Nere irakurketa da, kriston eskapada inula. Ze, eta horrek ze pentsatu handi ematen dit, eta espero dut beste batzu dire emango diela, ze, horrega, kontuatzen naiz, kartzela arte, atze xamarren neola. Egoera, guain dela urte batzuk baino hobea dela, ari dela hobetzen
bersolari kopuruz eta mailaz, ba bueno, ba badaudela bersoletako belaunaldiak eta hori ba positiboa dala eta txabelketak ere ba bere puntu positiboak argazkian erakusten ditula. Gero, uste dut barruko lanean lan handia da ola hondik eta gauza asko landu berdiala eta debatitu bai berso eskolen eredua, ze pixka bat ezabaltzen dan berso zaletasunaz, bueno, txapelketaz, beraz. Oin daukaguna igual, belaunaldi bat daukagula atzetik, ia sortu dena, gertu dena, eta azpiragotik ere, ematen du bidean jendea badatorrela. Dena den nik pixkat kezkatzen nagoena da, ze segurantziarekin kontatzen den jende horrengan, o jende horrekin. Ni oso posible ikusten dute hemendik bi urterako txapelketan edo bueno, 16 bersolari izatea berriz. Eta ez da trauma bat. Claro, ezin dena eginda holako gauzekin eta are gehiago besteen bizitzarekin, ba bizioak egin. Hori amesta biokin egintzen bere garaian ongi atea zen bizi hori. Baina ez diot inori opa, karga hori, zema berso eskola daude herrian sustraituta. Zema berso eskola dira herriarenak. Ba, Hendaiakoa seguru, eta besteak ez dakit. Besteenak elkartearen berso eskola dira. Berso zaletasunaren errotzea, eta hemendik 10 urterako bersolaritzaren egoera iparraldean horri oso estuki lotuta egongo dela. Pixkat bersoa elkartetik desbinkulatzearekin eta gizarteratzearekin. Bai, elkarteak egon behar du, elkarteak nukleo izan behar du, baina ez du izan behar eragile bakar.